Troposfera. Euskal Meteorologia Agentziaren podcast ofiziala. Ilargiaren aitzakia erabili da askotan eguraldiarekin zerikusia duten fenomeno edo gertaera batzuk azaltzeko eta aurre ikusteko. Hala nola, eguraldi beraren aldaketak, epe luzera begira izango dugun eguraldia edo neguko elurte kopurua jakiteko. Baina oinarri zientifikorik gabe guztiak. Itsasoko mareen kasuan ordea, ilargia da protagonista nagusia. Gure kostan uraren joan etorriak aztertzeaz gain, itsas denboraleetan mareek duten garrantziaz mintzatuko gara, eta beste ozeano batzuetara bidaiatuko dugu munduko marea bizienak topatu nahian. Zatoz gurekin. Hirugarren atala, marea biziak. Itsasoko urak gora egin eta zarauzko hondartza desagertu egiten da. Lekurik ez toia bat jartzeko eta toldoak jaso egin behar dira. Urak behera egin eta lehenengo etzaulkiak, lehenengo kuboak eta eskuareak agertzen dira. Urak behera egiten jarraitzen du eta poliki ia oharkabean itsasartza jendez betetzen hasten da. Munoatik desertu txikirainoko joan etorrian. Eta bainu bat hartu nahi dutenek, dozenaka metro egin behar dituzte uretara iristeko. Agerian geratzen diren arroketan, karramarroak harrapatzen saiatzen direnak ere, marea noiz jaitsi zain egoten dira. Barrikan, lurraren tolezdura harrigarriak azaleratzen dira, flis ospetsuak, hainbeste orduz itsaspean ezkutaturik egon eta gero. Uraren joan etorri hori erregulartasunez gertatzen da eta zehaztasun handiz aurreikusi daiteke noiz eta zenbat igo eta jaitsiko den. Gure kostan egunero 2 marea gora eta 2 marea bera izaten dira. Itsas gora edo itsas bera baten eta urrengoaren artean 12 ordu baino gehiago igarotzen dira. Beraz, egun batetik bestera, itsas gorak eta itsas berak aurreko egunean baino 50 minutu beranduago iristen dira. Uraren joan etorri hori erregulartasunez gertatzen da eta zehaztasun handiz aurreikusi daiteke noiz eta zenbat igo eta jaitsiko den. Ozeanoetako uraren mugimendu horien arrazoia aurkitzeko zerura begiratu behar dugu. Inguratzen gaituzten zeruko gorputz guztiek, izarrek, planetek eta sateliteek lurrarekin elkarrera egiten dute eta beraz haien artean erakarpen indar bat dago, gravitatearen indarra. Indar hau erakartzen diren gorputzen masen eta distantziaren araberakoa da. Zenbat eta handiagoak izan masak eta zenbat eta hurbilago egon, orduan eta handiagoa izango da indarra. Beste izar batzuen eragina gutxietsi dezakegu, baina kontuan hartu behar ditugun indarrak eguzkiarenak dira batetik, tamaina handikoa delako, eta batez ere ilargiarena hurbil dagoelako. Ilargiak gure ozeanoetako ura mugiarazten du. Zenbait gora eramanez eta beste batzuetan behera. Efektu hori agerikoa eta neurgarria izateaz gain aurre ikusi daiteke. Airean ordea, ilargiaren eta lurraren arteko elkarrekintza horrek ez du ia eraginik eta beraz, ez dauka zentzurik atmosferan gertatzen dena ilargiaren edo bere faseekin lotzea. Marea gorak eta marea beherak ilargiak sortzen dituela esan berri dugu, baina badakigu batzuetan mareak ohi baino altuagoak eta baxuagoak direla, hau da, noizean behin marea biziak ditugula. Eta hori azaltzeko eguzkiaren beharra dugu. Eguzkia, lurra eta ilargia lerrokatuta daudenean, indarrak batu egiten dira eta ur-masak askoz gehiago mugitzen dira. Hori hilbete eta hilberri den bakoitzean gertatzen da. Hilero beraz, gutxi gora bera, 2 marea bizi ditugu. Baina badira, 2 data urtean zehar mareak are biziagoak direnak. Ekinokzioez ari gara. Udaberriko ekinokzioa, martxoaren 20 inguruan, eta udazkeneko ekinokzioa, irailaren 20 inguruan. 2 kasu horietan, eguzkia lurretik hurbilago dagoenez, haren eragina urteko beste data batzuetan baino handiagoa da. Marea biziak dauden bezala, badira marea hilak ere, baina egia esan oharkabean pasatzen dira. Eguzkia eta ilargia lurrarekiko 80 graduko angelua osatzen dutenean, haien indarrak partzialki deuseztatzen dira. Hori, ilargia hilgoran eta hilberan dagoenean gertatzen da, eta orduan mareak ohi baino txikiagoak izaten dira.
Itsasgora eta itsasberaren ordua, ala momentua, zehaztasun handiz eta urte askotara iragar daiteke. Hartuko duen altuera ere bai. Balio horiek guztiak mareen tauletan jasotzen dira eta kostaldeko puntu bakoitzerako kalkula daitezke. Aztik, Pasaiako porturako eta Bilboko porturako egiten ditu eta eskuragarri dauzka bere web orriaren bidez. Hala ere, marea astronomikoa, orain arte aipatu dugun bakarra, ez da mareen erantzule bakarra. Baldintza meteorologikoen ondorioz, bereziki presioaren ondorioz, altuera hori zuzendu egin behar da iragarpenetan. Adibidez, milibare bateko presio jaitsiera batek ura mareen taulek markatzen dutena baino zentimetro bat gehiago igotzea eragiten du. Eta hori oso garrantzitsua da, izan ere, itsas denborale bat espero denean, itsasgorak noiz izango diren eta itsasoak hartuko duen maila funtsezkoak dira olatuek kostaldean izango duten inpaktua aurreikusi ahal izateko. Funtsezkoa da kostaldeko inpaktuagatik eman behar den abisu maila zehazteko. Dela abisu horia, alerta laranja, ala alarma gorria. Egoerarik okerrenak, marea biziak ditugunean, olatu handienek itsasgorarekin bat egiten dutenean izaten dira. Hori gertatu zen adibidez 2013-2014 neguko itsas denboraleetan. Gogoratzen baduzue, gure kostaldean kalte handiak izan genituen bereziki Donostian, Zarautzen eta Bermeon. Marea biziak oso biziak badira, itsasertzean urak gainezka egin dezake eta uholde txikiak egon daitezke, olatuak handiak izan gabe. Hori gertatu zen adibidez 2024ko otsailaren 11ko marea biziekin. Itsasgora urte askotako altuenen artean egon zen eta marea astronomikoaren eta meteorologikoaren baturaren ondorioz 5,17 metrokoa izatera iritsi zen. Marea bizietan, itsasberaren eta itsasgoraren artean, gure kostan ura 4 metro baino zertxobait gehiago mugi daiteke. Mediterraneo itsasoan itsasoa txikiagoa denez, ia ez da nabaritzen uraren igoeraren eta jaitsieraren arteko aldea, eta mareak oso ahulak dira. Munduko beste leku batzuetan ordea, uraren joan etorria ikusgarria da. Bi kasu aipatuko ditugu agian deigarrienak direlako. Lehenengoak Frantziara garamatza, Mont Saint-Michelera, 4 kilometro karratuko uhartetxo baten gainean eraikitako abadia gotorleku batera. Normandiako kostaldean dago eta marea igotzen denean urez inguratuta eta kostaldetik isolatuta geratzen da. Marea jaisten denean, arearen gainean eraikitako errepide batek Erdi Aroko herri horretara sartzeko aukera ematen du. Bereziki marea bizietan milaka turista hurbiltzen dira eta guztien helburua da bi argazki oso desberdin hartzea. Mont Saint-Michel itsasoan flotatzen balego bezala eta 6 ordu pasatxo geroago hondarrez erabat inguratuta. Itxaronaldi luzea merezi duen ikuskizuna, zalantzarik gabe. Bigarren adibideak Kanadaraino garamatza. Paisaia hor ere ikaragarria da. Fandiko badiaz ari gara. Bertan ematen dira munduko marea bizienak. Leku berezia da bai, haren formak eta tamainak berezia direlako eta munduan bakarra gainera. Oso luzea da eta urak sakonera handia hartzen du. Horren guztiaren ondorioz, oszilazio aldi naturala 12 ordukoa da gutxi gora bera, eta beraz, erresonantzian sartzen da mareen periodoarekin, lehen esan dugun bezala, 12 ordu ingurukoa baita. Hau da, Fandiko badiaren forma eta geometria bereziek marea astronomikoen berezko mugimenduak izugarri handitu egiten dituzte. Datuei erreparatu besterik ez dago. Lehen aipatu dugu gure kostaldean itsasgoraren eta itsasberaren arteko aldea 4 metro ingurukoa izan daitekela marea bizietan. Bada, munduko bazter honetan batez besteko aldea ia 12 metrokoa da. 4 solairu inguruko eraikin bat imagina dezakegu. Eta 21 metrotik gorako errekorra du. Kasu honetan, zikloi tropikal baten eragina ere egon zen tarteko. Troposfera. Euskal Meteorologia Agentziaren podcast ofiziala.